Nik uste, komodo sentitzen gehala, badaudelako interesatzen zaizkigun istorioak motzak dianak, ez? Eta orduan, azkenean idazle batek baita ere ipuin motzak egiten baditu, zehatikan ez, zinemagile batek filme motzak egin, ez? Hoi da errealitatearen alde bat, ez? Baina badago beste alde bat ere pixka bat komplikatuagoa dana. Eta da azkenean film laburretan normalean ez dago dirurik, aurrekontu oso murritzarekin egiten duzu, eta beti zaude favoreske. Bai, jarraitzen dugu, baina batzutan bai badagoela hor puntu bat esatezula, ez dakite ja ez genukeen utzi beharko bidea beste batzuei ez, eta film luzeetan zentratu. Batzuk ikuste dute laburra izan behar dela formatu bat, gauza honak egiteko, ikasteko, eta gero beste dibizio batera jauzi egiteko moduan, ez? Hori igual kirolean edo beste zea baten izan lehike, baina nik uste dut sorkuntzan ez dola horla funtzionatzen gauza. Izan dut Jose Marik, badu idazleak novela bat idatzitea gero, relato liburu bat idazten duena, edo poesia, edo ez dakit saiakera bat, ez? Eta guk horrela bizi dugu baita laburraren kontzeptu hau. Hau da, bai da egia dala formatu bat edo ziurrenik oso egokia formakuntza baterako gu laburrak egiten hasi ginen, baina batez ere guk ikusten dugu hortaz gain dela formatu bat narraziorako, ezta? Hau da, historia batzuk laburrak dira eta laburrak dira. Eta ez luze bat egin duzulako beti pentsatzen ibili behar zela luzetik gora. Hau da, luzeak gehi serie bat, gehi ez dakiz zer, Uste dute moldakorragoak izan behar garela horretan eta gukola bizi dugu. Deitu zigutenean egia esan kriston luzioen zigun, gauza dien moduan. Eta ez dut oso era zintzo batian eta hemen Euskal Herrian kimuak asko suposatzen du. Laburren, ez bakarrik Euskal Herrian, esango nuke maila internazionale batian baitea, baina hau da, kimuak batek hartzen baizu zu laburra, suposatzen du alde batetik, mai batek edo ikusi dula badaukala kalidade nahiko hor egoteko, zure obsesioa egiten ari zenien lan bat da, beti izate dut, ikustea ea lortu duzun iristea jendien gana, komunikazio minimo bat edo hori da daukasun obsesioa, bai labur, bai film luze, bai orduan lehenengo pausua da hori, barruan dago eta gustatu zaigu, hori da kriston notizia, baina hortaz gain gero ia praktikotasun batetik kimuakek zure lana zabalduko du munduan zehar urtebetez ez gehiago, baina esango genuke hurrengo katalogo etorri arte atope horrekin, ezta? Eta horrek esaten du, zure lana, aukera izango gula komunikatzeko pantaila desberdinetan, festival desberdinetan, ezta? Guk kimuaken generazioko gara, ezta? Kimuakei esker bestiak beste sortu da hemen usta bat, eta kimuakek nik uste dekarreko usta gehiago aurretik, ezta? Ondoren hoto esan da. Kimuak hasi zanean, nik uste bazala helburua bazan agian, balore berriei edo, talentu berriari edo irtera bat ematea, baina gero urteen poderioz baita ere bilakatu da nolabait euskal zinemagintzaren edo eskaparate bat, ez? Eta egia da gaina gaur egun irakurtzen duzula pixka bat kimuak zer dan eta ez du inon jartzen, bakarrikan talentu berriarentzako zerbait danik, ez? Baina nala ere nik uste indikan badagoela jendia pixka suspikazia puntu batekin ikusten duela, ez? Edo guk egu daukagu gure, eztabaida hori, ez? Barri eztabaida hori. Askotan kontraesanetan hortzen ari gote garen, ez dakiz, eta ez da samurra. Eta ziurrenik kanpotik ikusita ere, logiko ikustezu norbera ere iritzi horrekin bat egitea hau da, baina zuek gintza zuen beste zerbait, ez? Ia da baita ere, kriston laguntza da laguretzako ere bai, kimuaken egotea, ez? Maitasun asko jartzen diote beraien lanari eta maitasun asko jartzen diote baita ere katalogoan dauden, korto guztiei, ez? Eta nabaritzen da nik uste.